Bueno, nik ustez partiduak e, ba, momentu asko eduki ditula, ez? Ustez momentu batzutan e, joku hona eduki degula, baina egia da baita beste momentu batzutan e, ba, baloi asko aldu ditugula batez ere barrutik, ez? Eta nik ustez dut hori batzuk e, utzi dizkio gula egiten e, zamorari, eta bestalde baloiak ine ongean e, eta uste dut kanporateatzea e, asko kostatu zaigula, ez? gero egia da e, bi aldiz e, aurretik jartzeko aukera auki degula eta ez gara gai izan, ez? E, partida aurrera ateratzeko. Horrek esan nahi du, ba, situazio batzuk permititu ditugula ba, ba ez gen dituenak e, onartu behar edo hobeto e, aurre egin behar genionak, ezta? Situazio hoiei eta eta bueno, e, gaur e, sentsazio txarrekin Da. E, egia da bagenekien Zamora ze talde zen eta eta ze egiteko gai zegoen, ze egiteko gai zen, baina egia da bi aldiz aurretik jartzen zarenean eta eta ba situazio hoiek eh permititze dituzunean, ba gustora gelditu. Bai, egia da e, taldeak e, jokua generatzeko e, bagaitasun hori daukala, ez? E, nik uste taldean ingargunetako indargunetako badala, baina hau dana bezala da, esan nahi dute, erasoan gaudenean, pentsatu behar dugu e, galtzen dugunean abertzea egiten dugu, e, galtzen dugunean sendo gotean nahi dugu, e, azkar rekuperatu eta trantsizio azkarrak eta egin ahal orduan e, egia da e, gola egiteko gaitasun hori baduka gula, baina momentuz e, jasotzen ere ari gara eta ber, e, gai garen hori ba, ba, Gure helburua da, e, etxean jokatzen dugune, ardura eta responsabilitate horrekin, ba, etxetik kanpora ere horrela jokatzea, ez? E, aurreko astean ikusi genuen etxetik kanpora ze tipotako giroa egon daitekeen eta nik uste hori egunerokotasunan landego herdegula, ba, ardura hori izatea bakoitza etxetik kanpora sentitzeko hemen lezaman jokatzen dugunean senta, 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 sentitzen duguna, ez? Eta gure gure bidea da gauzan bila joatea. Orduan e, momentu oro ari gara insistitzen e, bai entramentu eta bai e, konpartitzen ditugun espazioan eta gauzen bila joateko balienteak e, izateko orduan lortu behar deguna da etxetik anporatu batzatzea egunean ere ba, gauzan bila joatea eta benetan aurkariaren bila joatea dominatu alizateko. Ba, taldea egun ikustetenean e, gozada bada, ezta? E, oso humilak dira e, egun gogor batekin dute pistoia bajatzen, e, eh, aspektu dan eta nik uste e, futbola bizitze utela, bai hemen eh, batera gaudenean, bai hemen dikampo gaudenean zaintzeko eta eta baburua hortarako eukitzeko, orduan eh, eskertzeko bakari haukate eh, bai jokalari, staff, e, eh, denei eh, egiten ari diren eta ematen ari diren egun erokotasunagatik, orduan horrek ekartzen du, ba linea garbi daukagula, zein den, ba akigu gauzatan gauden ondo, zein gauza erik zizkigun kostatzen, orduan, benetan hor jarraitu behar dugu e, fuerte insistitzen, eta holako momentuak irezten direnean, e, pentsatu gauza hauek ez direla bueltatzen. Hau da, e, ari gara esaten e, formatzea nahi dugula, eta gila da e, kirolariak, e, gure jokalari hauek lehen taldera igotzeko formatzea nahi dugula, baina kompetizioan e, nahi dugu formatu orduan. Ba, gaur e, bizi izan dugun hau, ba, hor euki behar dugu, e, mina eman behar dugu, eta horrela sentituta gero, nik uste e, gai izango garela, pausoa garrera amateko. Nik uste bide bakarra dela, gauzak benetan sentitze dituzunean eta uste duzunean hau ez dela bueltatzen, benetan e, insistitzen jarraitzeko. Bueno, pues es un partido que, que ha tenido momentos para todo. Creo que ha habido momentos de, de buen juego, donde hemos creado eh, ocasiones, pero sí que ha habido momentos en los que hemos permitido muchas transiciones, bueno, muchas, alguna clara transición del, del equipo rival con pérdidas eh, dentro con, con el equipo abierto y sí que nos ha costado sacar eh, el balón un poco por las bandas. Eh, creo que ya en la segunda parte la idea era... Era diferente y cuando nos hemos puesto con, con el 2-0, pues sí que es verdad que el rival cuando empezaba a jugar mucho más directo y, y a partirnos, sí, pues que pues que hemos sufrido un poco y, y creo que cuando te pones dos veces por delante en el en el marcador, tienes que saber jugar eh, esas situaciones eh, mejor, tener eh, más control del juego y bueno, en ese aspecto creo que, que, que hemos podido dar una mejor versión. Y de ahí el, el que no hayamos sido capaces de sacar el partido. Bueno, hay que hacer hincapié en un todo. Yo creo que hay que hacer hincapié en cómo atacamos, en, en cómo estamos para la pérdida, en cómo estamos una vez que, que tiene el rival el balón controlado. Creo que es, es un todo. Es un todo que te lleva a que puedas generar eh, ocasiones, es un todo que, que permitas que, que te hagan ocasiones. Entonces, lo que tenemos que hacer es eh, en ese todo eh, estar equilibrados y ser capaces de generar mucho más que, que el rival. Sí, nuestra idea es que, que seamos los mismos en Lezama como como fuera. Sabemos que que es diferente el que puedas jugar fuera el ambiente que te puedas encontrar, tal y como vivimos en en Salamanca en la última salida, pero bueno, eso nos tiene que ver, nos tiene que hacer ver que que, que si no lo vivimos con esa responsabilidad como jugamos aquí, que, que fuera va a ser todo más difícil, pero estoy convencido con el día a día que tienen, que tienen los jugadores que, que lo están haciendo de una forma espectacular. creo que, que vamos a ser capaces de semana tras semana jugar con, con esa responsabilidad indistintamente sea en, en lezama o fuera.